Eskerrik asko. Arratsaldeon, ongi etorriak guztiak, Auschwitz eta gero errepresentazioaren mugak saiora. Lehenik eta behin eskerrak eman, Koldo Mitxelenari eta bereziki Patxi Presari gonbidapenagatik, benetan plazerra da zuekin saio hau partekatzea, eta bereziki Katixa Agirreri gurera etortzeagatik gaur arratsaldean. Historia da memoriaren bidea, baina hitzaz haratago, zilegi alda holokaustoaren gaineko fikzioa egitea. Saiora ekarri dugu gaur Katixa Agirre galdera honi aurre egiteko. Katixa ez da historialaria, baina holokaustoa gizarteriaren krisi humanitario guztiak bezala, ez da historiaren patrimonio esklusiboa. Idazleek, sortzaileek, badute zeresanik holokaustoaren errepresentazioan. Bigarren mundu gerran gertatutakoa nola errepresentatu izan dute artistek. Errepresentazio horiek nolakoak izan dira eta nola joan dira aldatzen. Hasiera batean isiltasuna egon zen, baina ondoren etapa desberdinak iragan dira. Gaur egun esbastika bat konsumo produktu izatera heltzeraino. Fikzioak banalizatu egiten ditu gertaera lazgarriak, biktimekiko errespetuz badaude jorratu beharko ez genituzkeen eremuak. Ikusiko duzutenez, Katixa Agirrek baditu tresnak eta baliabideak galdera hauei erantzuteko. 40 urte ditu eta dagoeneko hainbat frentetan egona delako. Lehenik, 23 urterekin, hasi zen kolaboratzaile gizara Diario de Noticias de Álava egunkarian, eta ordutik ezaguna egiten zaigu bere ahotsa Euskal Herriko medio gehienetan parte hartu duelako. Egun Bulebar saioan egiten du parte Radio Euskadin. Beste frente bat da, ikusentzunezko komunikazioan doktore izatea. Alor horretako irakaslea baita egun Euskal Herriko Unibertsitatean, naiz eta eszedentzian dagoen orain momentu kreatibo edo literaturan erabat murgilduta dagoelako. Gainera, hirugarren frente bat literatura da noski. Idazle moduan produkzio itzela du. Errepaso bat egitearren aipatu nahi nituzke mugarri soil batzuk, baina gehiago daude. Bere ibilbidearen lehen bultzada 2007an kokatuko nuke. Elkarren argitaratu zuen Zua falta zaigu, ipuin bilduman. Handi gutxira, Habitat narrazio bilduma kaleratu zuen eta Bilboko 7 kale saria eskuratu horrengatik. 2015an bere lehen eleberria edo novela luzea kaleratzen du Atertu arte itxaron berriz elkarren eskutik. Hainbat sari eskuratzeaz gain, novela horrek nazioarteko ateak zabaldu zizkion, beste hizkuntza batzuetara zabaldu zutelarik, nazioarteko hainbat jaialdi eta hitzalditan parte hartuz. Bere azken novela 2018koa da. Amek ez dute. 7 hizkuntzetara itzulita dago orain arte. Eta orain zinemara adaptatzen ari da. Haur eta gazte literaturan ezagunak dira besteak beste Paularen 6. atzamarra, Ez naiz sirena bat eta zer, Patxikuren problemak, Amaia Lapitz, seria, eta guztiak elkarren argitaletxaren eskutik eginak. Eta hori dena gutxi balditz, azken frente bat, Amatasuna. Zertan ari da orain Katixa Agirre? Esan dugunez, unibertsitateko eszedentzia hartuta, prozesu sortzaile bete-betean dago. Erdibidean dauka novela bat helduentzako zientzia fikzioaren ildotik, etorkizun hurbilean kokatzen dena, ez dena toki ez txarra ez ona, COVID-aren ondorioak, da euska aztergai, hori dauka momentuan, buruan, Katixak, eta bere prozesu kreatibo horren erdian, eten bat egin du gaur, ona etortzeko, gure gana etortzeko, beste mundu batean murgilduko gaituelako. Eskerrik asko, benetan bihotzez, Katixa, gurekin egoteagatik.
zurea da hitza. Mi esker, zuri, Itziar, eta ona etorri zareten hori udako lehen egun honetan, lehena da gaur ez, edo batzo, horrelako gai deseroso, lazgarri, terrible batean murgiltzera. Suposatzen dut euriak ere baduela zer ikusia, eta egun eguzkitsua egokitu izan balitz, danok, ni ez, ni hemen egongo nintzateke berdin, baina zuek agian ondartzan. Beraz eguzkiari edo lainoei hobe esan da eskerrak ere eman behar dizkiot, bai, zuei ematearekin batera. Esan dut gai deseroso batean edo lazgarri o terrible batean murgildu behar naizela, eta hori izan daiteke Auschwitz metonimia moduan, edo izan daiteke irtenbide finala, nazien eufemismoa erabiltzeagatik, edo izan daiteke holokaustoa, edo Shoa, ez? Hebreeraz erabiltzen den hitz hori. Baina egia esan da, ez da hori izango, ondo entzuten da, edo joan eta etorri, bai? Ez da hori berez izango nire gaia, tituluak dioen bezala, ez baitut horren inguruan hitz egingo, baizik eta horren inguruko errepresentazio ez, ezta? Eta gian, hasi baino lehen, apunte teoriko txiki bat ikus dadin irakaslea naizela, errepresentazioa zer den, ezta? Edo zertaz ari naizen kasu honetan errepresentazioaz ari naizenean. Zeri esaten zaio errepresentazioa? Errealitatearen ordezkapen bati, bai? Errealitatea da gauza bat oso ez dakit zer esan, errealitatea Nabokov esaten zuen beti kakotxartean idatzi berzela, ez? Errealitatea da gauza amorfo hori, ez duguna ulertzen, inguratzen gaitu badakigu, baina ezin dugu harrapatu, ez? Normalean errealitatea harrapatzen dugu askoz hobeto bere errepresentazioen bitartez, ez? Zer da errepresentazioa? Hitz bat errepresentazioa da, bai? Nik esan dut maila, eta errealitate bat ordezkatzen ari naiz. Badakit mailak existitzen direla errealitatean, baina egian errazago komunikatzen ditut errepresentazioaren bitartez, ezta? Maila, hitza, esanez. Errepresentazioa da, gure kasura ekarrita eta ona ekarrita, holokaustaren inguruan egin diren liburuak, pelikulak, eta bestelako artelanak ere bai, baina ni batez ere nire historiagatik eta nire zaletasunengatik zentratuko naiz bi hoietan. Literatura eta batez ere zineman, ezta? Nola errepresentatu den historian zehar gai hau. Zer nolako ibilbidea egin duen errepresentazio mota honek, bai? Eta baita ere zer nolako eztabaidak piztu diren gai honen inguruan. Hori baita agian interesgarriena, ezta? Pentsatzen hasten direnean, holokaustoa gertatu edo Bigarren Mundu Gerra amaitu eta berehala pentsatzen hasten direnean, hau kontatuko da pelikula batean, hau kontatuko da novela batean, eztabaida sekulakoa pizten da. Gaur egun ez da hala, badakigu ja ez dagoela eztabaida hori, noski egin daitezkela holokaustoaren inguruko pelikulak, eta askotxo ikusi ditugu, bai? Baina bere garai, bere momentuan, eztabaida sekulakoa izan zen, hamarkadak iraun zuen eztabaida, eta gaur egun oraindik ere, mantentzen dena nolabait, zentzu batean, bai? Eta holokaustoaren gaia oraindik ez da gai lasaitasunez hartu daitekeena eta edo zer gauza zilegi dela pentsatuta, baizik eta, beti, hainbeste sentimendu, hainbeste gauza lazgarri esan dudan bezala daude tartean, hainbeste sensibilidade jokoan, oraindik ere, tentuz hartzen den gaia dela, ez? Orduan, gaur ona planteatzera natorren hausnarketa edo egingo dugun bidea horren ingurukoa izango da. Zer nolako tabuak egon diren, gai hau jorratzerako orduan, errepresentatzerako orduan, eta baita ere azkenean bide hori edo historia hori da tabu horiek nola eroriz joan diren horren, edo erorketa horren historia bat, ez? Ze geroz eta, denboraren poderioz normala den moduan, geroz eta modu irekiagoan joan da egiten, eta tabu horiek geroz eta ahulagoak bihurtzen joan dira, ez? Baina hasierara jotzen badugu, hau ez da bai, hasierara jotzen badugu eta hasierarekin esan nahi dut, hau gertatu, eta hau esaten dudanean, Auschwitz irtenbide finala, hori guztia, holokaustoa, eta hau gertatuta gero, ematen du, hautua dala isiltasuna. Hau ezin da errepresentatu. Eta honi buruz ezin da
hitz egin, bai? Hau hala da, bai errepresentazioen historioa begiratzen badugu, rastreatzen badugu, egia da, nahiko egia da, ez dela asko jorratzen, ez dela asko errepresentatzen, pixka bat baien, baina gutxi eta arrakasta gutxirekin. Eta hau egia da ere eztabaidaren aldetik. Eztabaida intelektual badago, eta pentsalari judu asko hasten dira honen inguruan pentsatzen, eta gehienak bat datoz, hau ezin dela errepresentatu. Eta hor badago figura importante bat, Teodor Adorno dena, Frankfurteko eskolako buruetako bat, berak esango du bere esaldi famatu hori pixka bat markatuko duena gai honen inguruko iritzi nagusia. Eta hori da, Auschwitz eta gero poesia idaztea basakeria ekintza bada. Berak esango du hau, eta beste antzeko gauzak, adibidez Auschwitz ondorengo kultura oro zaborra da. Eta ideia hauen inguruan egon zen bere bizitza osoan zehar, geroz eta ñabardura gehiagorekin noski, denborak aurrera egin ahala. Baina bai markatzen duela pixka bat intelektual juduen iritzi orokorra. Eta hori da, gai hau aparteko gaia da, berezia da, ezin da tratatu beste guztiak bezala. Eta ezin dugu onartu, honen inguruko poema bat egitea, beste edozer gauza bati buruz egiten den bezala. Ezin dugu onartu, honen inguruko historiotxo bat kontatzea, beste edozer gauzari buruz hitz egiten den, edo kontatzen den bezala. Eta hor badaude bestelako intelektual garai horretakoa, garaia esan edut 50-50ko hamarkadan, isiltasunaren garai hori. Adibidez, George Steiner kritikariak, literatur kritikariak, esango zuen Auschwitzeko mundua hizkuntzatik edo hitzatik harago dago. Arrazoitik harago dagoen bezala. Eta hitz egin ezin denaz hitz egiten bada, hizkuntza bera arriskuan jartzen da. Hau esango du. Irving Howe kritikariak antzeko gauza. Ja ez du esaten ezin dela hitz egin, baina esaten du shoaren errepresentazioak gaia nolabait otzandu dezake, edo domestikatu dezake, edo jasangarriago bihurtu. Bere lazgarritasun hori ezin da harrapatu errepresentazio batean. Beraz, errepresentatu egiten badugu, nahi eta nahi ez apaldu egiten dugu. Eta kentzen diogu dimentsio terrible hori, edo pixka bat kentzen diogu. Eta hori agian ez da desiragarria, hori da bere iritzia. Saul Friedlanderrek, historialariak, antzeko gauza bat esango du. Esango du, holokaustoa muturreko gertakaria da, eta ezin da, muturrekoa denez, apartekoa inoiz gertatu ez dena, eta salbuespen bat denez, ezin da modu tradizionalean errepresentatu. Ez du esaten ezin da errepresentatu, baina bai beste bide batzuk bilatu beharko liratekela, hau, hain berezia dena, hain apartekoa, errepresentatu nahiko bagenu. Eta gero azken aipua ekarriko dizuet, Elie Wieselena, hau da holokaustoaren pedagogia eta divulgazioa gehien egin izan zuena Estatu Batuetan. Honek ez du esaten ezin denik errepresentatu, baina bai fikzioaren kontrako alegatu bat egiten du. Ez zaio ondo iruditzen, ez zaio zilegi iruditzen, imaginazioa erabiltzea biktimen tokian jartzeko. Biktimek hitz egin dezakete, biktimek beren historioa errepresentatu dezakete, baina beste norbaitek egitea, hau bizi izan ez duenak hau egitea, imaginazioaren bitartez biktima baten tokian jartzea, ez zaio zilegi iruditzen. Eta beraz, bere iritziz ezin da Auschwitzi buruzko nobelarik egin. Auschwitzekin fikzioa egitea horroreari dimentsio estetiko bat eskaintzea delako. Eta hau da gai bat bai askotan oraindik ere agertzen dela, esaten denean nazien pelikuletan naziak ze elegante ateratzen diren, nolabait, naziak igual ikusiko ditugu sekulako barrabaskeriak egiten, baina beren uniforme eleganteekin, rubio platino, begi urdinak eta zera hori, nolabait imaginarioan ere ari garela elikatzen nazi elegante, sofistikatu eta horren klitxea, adibidez. Eta hor ikusten du berak arrisku bat. Beraz, lehenengo urte horiek, lehenengo markada horiek, erramaituta berehala, 40ko hamarkada, 50ko hamarkada, pixka bada isiltasunaren garaia. Eta isiltasuna bada kritikari hauen edo pentsalari judutar hauen hitzetan ikusten den bezala aukera moral bat, ez dugu hitz egingo ezin delako eta hitz egitea okerragoa da. Baina badaude beste arrazoi asko ere isiltasun honetarako. Eta bat da trauma. Handik bizirik atera direnak, superviviente horiek,
gehienek ez dute hitz egiten ezin dutelako hitz egin, bai? Trauma hain da handia, isiltasuna baino ez daukatela aukeran, bai? Gainera badago ere, nola gertatu zaiena hain dagoen gertatzen den, edo gauza arruntetatik hain kanpo dago, badagoela ere beldurra, kontatzen badute gertatutakoa ez dietela sinestuko. Adibidez, Primo Levik kontatzen du amesgaizto hori zeukala, Auschwitzen zegoenean, amesgaiztoak zituen, bueltatzen zela etxera, Italiara, ama eta arrebarekin topo egin, hasten zitzaien kontatzen gertatutakoa, eta haiek ezin sinestuta bizkarra ematen zioten, eta ez zioten entzun nahi, ez? Orduan baita ere, isiltasuna, sinestuko enauten beldurrez. Han egon ez denak ezin du sinetxi, ezin du ulertu, ezin hau konprenitu, beraz, hobe dut isilik geratu, bai? Dena den badaude, salbuespen batzuk, lehenengo urte horietan, 40ko hamarkada zari naiz oraindik ere, bai? Bueno, hauetako batzuk oso ezagunak dira egun, bai? Beste batzuk ez hainbeste, L'Espécimen novela hau, nik ezagutu nuen, edo ezaguna egiten zait pixka bat, Marguerite Durazen pelikula horretan hemen zinemaldian estreinatu zen, Amaia ikusi duzu, La Douleur deitzen den pelikula, ez dakit ikusi duzuen, baina, bueno, kontatzen da Marguerite Durazen senarra, Robert Antelme hau, nola dagoen hori, esparru batean, eta berak ez daki biziri dagoen, ez dagoen, sufrimendu handiko pelikula da, bueno, bizirik atera zen, eta liburu hori idatzi zuen, bere memoriekin bizirik atera eta bere ala, ezta? Paul Celanen poesia liburu bat ere badagor, baina justo Paul Celanen poema horiek irakurrita Adorno hori bururatu zitzaion esatea Auschwitz eta gero poesia idaztea basakeria ekintza bada. Beraz, etzen oso ondo hartua izan. Eta badaude, hemen zerrenda honetatik edo hasierako eredu hauetatik, adibide hauetatik, bi liburu bai oso famatuak direnak, ezta? Eta bat da Primo Levirena, hau gizon bat bada, eta bestea Ana Franken diarioa, ezta? Baina, liburu hauek ez pentsa izan zirenik arrakasta idatzita berehala. Bai? Urteak behar izan zituzten arrakasta lortzeko. Primo Levik ez zuen lortu berak nahi zuen argitaletxean argitaratzea, eta 10 urte itxaron behar izan zituen benetako argitalpen non bat izateko, eta zabalpena izateko, eta hor hasi zen bere fama, ja 50ko hamarkadan, ez? Eta Ana Franken kasuan gauza bera. Bere aitak berehala publikatzea lortu zuen argitaletxe txiki batean, baina ez zuen arrakasta handirik izan, gero ja Estatu Batuetara salto egin zuen, eta han 50ko hamarkadaren erdialdean antzerki bat egin zen hor Broadwayen, eta han ja arrakasta izan zuen, eta antzerkitik zinemara pasa zen, 59an, ez zuena izugarrizko arrakasta izan, pelikulak, gaur egun ez da asko gogoratzen. Bueno, baina Oscar bat edo beste irabazi zuen, eta ja handik aurrera ja 60ko hamarkadan, orduan ja bai, Ana Frank ja mundu osora zabaltzen da, mundu guztiak ezagutzen du, eta bere izena oraindik gogoratzen dugu, eta oraindik irakurtzen dugu, ezta? Baina etzen hala izan 40ko hamarkada horretan. Beraz, naiz eta salbuespen batzuk egon badauden, ikusten dugu isiltasunaren aukera hori praktikan ere betetzen dela. Urte horiek nahiko ilunpetan daudela oraindik, bai? Eta zinemari buruz ari bagara, nahiko antzeko kasua topatzen dugu, bai? Bueno, zinemak badu beste funtzio bat, eta hori da dokumentatzearena, ez? Eta oso argi ikusten dute aliatuek, sartzen direnean kanpoetan, eta erakutsi nahi dute munduari zer gertatu den, eta gero epaiketak egongo dira, eta Nurembergen frogak aurkeztu behar dira, eta bar. Eta beraz bai ematen zaiola zinemari garrantzi handia, baina ez hainbeste artistikoa edo representazioaren ikuspuntutik, baizik eta testimonio hori izateko frogak biltzeko, ez? Hau zer izan zen, nola bizi zen jendean, edo nola hiltzen zen jendean, hobe esan da, ez? Eta orduan badago gaur egun oraindik irakasten den, dokumentalen historian dagoen dokumental bat, eta hori da oso izen esplizitoa daukan Nazi concentration camps, hemengo zikloan erakutsi dena, ez da? Eta, oso modu transparentean eta zuzenean erakusten duena zer zen hori, ez? Nola zegoen jendean, zer nolako egoera tamalgarrian, eta zer nolako mailetara iristen zen krudeltasuna, ez?
baina beti ere asmo horrekin, kamarak ematen digulako testigantza fidela edo behintzat fama hori dauka, ezta, irudiak. Fikzioaren aldetik badaude salbuespentxo batzuk, baina ez asko, eta gainera pelikula poloniarrak dira, esan nahi dut ez direla Hollywoodeko pelikulak mundu osoan eragina izango dutenak, eta uste dut ere zikloan Wanda Jakubowska, gaizki esango du segurenik, Jakubowska, azken etapa, ez? Pelikula hori dago, fikzioa dena berez, baina Wanda zuzendariaren bizipenetan oinarrituta dagoena, ezta? Eta baduena kutsu dokumental hori, Auschwitzen bertan grabatuta dagoelako, eta bar, ez? Eta Polonian ere, urte berean, 48an, badago beste fikziozko pelikula bat, Border Street deitzen zaio inglesez, Varsoviako getoari buruzkoa, bai? Eta bertako juduen zera, egoerari buruzkoa, bai? Dena den, urte hauetan, 40-50ko hamarkadan gertatzen da gauza bat, eta hori da holokaustoa bera, nola esan, ez dela ezagutzen. Osa, holokaustoa hitza bera ez zen erabiltzen, edo ez zegoen zabalduta, bai? Eta hori ikusten da Nazi concentration camps honetan adibidez ikusten da, hitz egiten denean biktimei buruz edo superbibientei buruz, ez dutela inoiz judu hitza aipatzen. Hor ez dago judurik, hor daude italiarrak, frantsesak, poloniarrak, beti nazionalitatearen arabera klasifikatzen dira preso, bertan atxilo daudenak, ezta? Eta honek, asko esaten du garai horren inguruan, eta nola etzen ulertu bere magnitude osoan gertatutakoa, bai? Pentsatu behar dugu, Bigarren Mundu Gerra dela inoizko gerrarik handiena, ezta? Kristorenak eta gertatu direla, eta beraz, juduak hil dituztela, beste hainbeste hil diren bezala, ez? Errusiako frontean, edo Japonian bota diren bomba nuklear horiek, alegia, gertatu dira gauzak inoiz gertatu ez direnak, kualitatiboki eta kuantitatiboki gerra horretan, ez? Eta ematen du juduen suntsitze programatu eta sistematiko hori, ez dela nabarmentzen gertatu diren gauza lazgarri horien guztien artean, bai? Eta orduan, urte horietan badago lan bat ere, holokaustoa zer den, holokaustoa hitza bera erabiltzen hasteko, badago lanketa bat urteetan zehar ematen dena, bai? Eta orduan, denborak aurrera egiten du, lan divulgatibo hau ematen da, gertatzen da ere gauza bat importantea 60ko hamarkadaren hasieran, eta hori izango da Eichmannen bahiketa eta epaiketa, eta hor bai ikusten dugula medioetan gehiago hitz egiten dela zer izan den irtenbide finala deitzen den gauza hori, ez? Eta izan da, Europako judu guztiak suntsitu nahi ditugu, bai? Milioika pertsona suntsitu nahi ditugu, eta iaia lortu dugu. Eta iaia egin da, ezta? Milioika pertsona sistematikoki desargerraraziak, akabatuak, jaio direlako, gainera ez da kontu erligioso bat, ez da erligio bat dutelako, hizkuntza bat dutelako, ez da kontu genetiko, arrazista, puro bat, ezta? Eta horrela ulertarazteak denbora eskatzen du. Gainera beste gai bat dago, eta hori da antisemitismoarena, ez da erosoa esatea, existitzen denik, baina existitzen da. Eta beraz, juduei gertatzen zaiena, zenbait tokitan, zenbait zirkulotan, agian ez da importantea, agian esageratzen ari dira, agian, beti antisemitismoaren edo antisemitismoarekin lotuta dauden aurre iritzi horiek, hor daude, ezta? Esan bezala, denbora igarotzen da, eta horrek ere eragiten du mutu egon diren horiek hitz egiten hasten direla, bai? Hori da Jorge Semprunen kasua adibidez, gerora Espainiako kultura ministroa izan zena eta Buchenwalden egon zena, berak esan zuen lehenengo urtetan ezin zuen hitz egin, bai? Ez hitz egitea, honen inguruan ez hitz egitea da bizirauteko modu bakarra. Baina amnesia selektibo honek ere prezio bat ordainarazten dizu, eta azkenean hitz egin behar duzu, ez?
Eta berak 60ko hamarkadan publikatu zuen esperientzia hauen inguruko bere liburua, Le Grand Voyage, El Largo Viaje, memoria liburu hori, ez? Eta bera bezala beste hainbeste. Hor badago, ja, pasadirenean 15-20 urte, trauma hori superatzeko modua, bada hitz egiten hastea, memoriak idaztea, eta hor bai, bum txiki badagoela, honen inguruan, ez? Eta ja, arazoaren edo gertakariaren dimentsioa ulertarazten hasten da. Beraz, 70ko hamarkada ja prest dago, nolabait mundua ja prest dago, honen inguruko fikzioa egiteko. Baina hemen bai sortzen dela benetako debate bat, ez? Ze gauza bada, esan bezala, testimonioa, nian egon naiz eta nire biktima estatusetik eta nire esperientziatik kontatzen dut, eta beraz, hori gutxi gora bera errespetatzen da. Baina beste gauza bada, zuzendari batek esatea, nik egingo dut pelikula bat eta kontratatuko ditut aktore hauek eta honi jarriko diot nazi uniformea eta honi jarriko diote judu mozorroa eta benga, egin dezatela antzerkia, ez? Hori beste gauza bada, hori beste pauso bada. Baina, ikusi zen moduan, oso arrakastatsu suertatu zen, bai? Eta Estatu Batuetan badago inflexio puntu bat, holokaustoaren inguruko errepresentazioari dagokionez. De hecho, holokausto hitza bera ere maigaineratu zuena eta popularizatu zuena, eta ja denok dakigu zer den, bai? Eta hori da Holocaust deitzen den miniserie bat. Estatu Batuetako telebista batek, NBCk, egin zuena 1978an, bai? Zer gertatzen da miniserie honekin, kristoren arrakasta lortzen duel. Dauka xer bat, telebista ikusten ari diren guztien artean, 40% ari da telesalau ikusten. Hauek dira gauzak garai horretan gertatzen zirenak, ez zegoelako, telebista bakarrik zegoelako, ez zegoen beste aukerarik, eta orduan mundu guztia zegoen telebista ikusten. Baina, ere, kanal asko zeuden, eta pertsonen erdian, ikusleen erdia, hau ikusten ari zen. 120 milioi pertsonek ikusten zuten lehenengo emisioan, bai? Gero ja Europan emititu zen, eta bar. Kristoren arrakasta izan zen, baina suposatu zuen ere, ia lehenengo aldiz horrelako mainstream produktu bat, bere mainstream tasunaren ezaugarri guztiekin holokaustoaren gaiarekin. Eta mainstreamaren ezaugarriak esan nahi dut, orain ikusiko dugu, serie honen hasiera, eta nola izan zitekeen beste edozein telenovelaren hasiera. Hau izan zitekeen Dallas, edo Falcon Crest, edo Bonanza, garai horretako telesail mitiko horiek, kode estetikoei dagokionez oso antzekoa. Lo único, gaia holokaustoa zela, eta hor bi familia zeudela, eta batzuk juduak ziren, beste batzuk naziak ziren. Ahí está, ¿No crees que ha llegado el momento de salir y recorrer mundo? Este verano.
ikusten duzu bezala, aurkezteko modua da garai horretako edozein telesaiek egingo lukeena, ez? Hor agertzen dira aktoreak, bere izenarekin, aktoreen izena eta pertsonaiaren izena, musika bat propio sortu da sentimendu batzuk pizteko, bai? Beraz, hemen ikusten dugu ja holokaustoaren gaia hartu dela eta sartu dela mainstream produktu hoien kate batean, bai? Eta egiten dela beste edozein gaiari buruz egingo litzateke bezala. Alegia, aurreko aipu hoietako batean esaten zenaren kontra, ez? Holokaustoa hain da muturreko gertakaria ezin dena modu tradizionalean errepresentatu, bai, egin alda eta gainera arrakasta handiz, bai? Eta gaur egun ikusita igual ez gaitu gehiegi harritzen. Baina momentu horretan bai ulertzen dut zergatik intelektual batzuentzat batez ere, hau izan zen olako anatema bat iaia, ezta? Azken finean errepresentazioa eta fikzioa egiten dugunean egiten den gauza bat beti da manipulatzea, ez? Ez dut manipulatzea esaten konnotazio txarrarekin, baizik eta literalki, ez? Gauzak manipulatu behar dira. Esan dut errepresentazioa errealitatearen ordezkapen bat zela, baina errepresentazioa ere errealitatearen gauza batzuen aukeraketa da, eta beste gauza batzuk kanpo geratzen dira. Orduan hemen aukeratzen dira gauza batzuk, eta hoiekin kontatzen da historia, baina kanpo geratu dira beste pilo bat. Eta hau da konstante bat, holokaustoaren fikzioaren inguruan, sortu da imaginario bat, eta sortu dira zeinu batzuk, semiotikoak jartzen bagara, zeinu batzuk erabiliko direnak, ez? Eta hori da esbastika lan esan dugun bezala, ez? Bihurtu dela produktu bat, gure imaginarioan zentzu bat daukana, edo pijama marraduna, ez? Beste bat. Edo kanpoen sarrera, ez? Arbeit macht frei, esaldi horrekin. Eta, lau bost gauza daude, guretzat ja, esan nahi dutenak, hau. Baina hau deitzen dugun hori, Auschwitz irtenbide finala, edo nahi duzuen bezala, askoz gehiago da. Baina guk, horrekin harremana izan alizateko, nola gu ez garenan izan, guk behar dugu sistema semiotiko hau, lau bost irudiekin beti errepikatuko direnak, klitxe bihurtuko direnak, ulertzeko, ez? Edo honekin kontaktua izateko. Bai? Eta hau da fikzioaren, orokorrean fikzioaren paradojetako bat, bai? Manipulatu egin behar dela. Manipulatu egin behar dela ulertarazteko, bai? Lehen esan dute, realitateak akotxen artean idatzi behar dugu. Realitatea da gauza bat ezin dena ulertu. Eta paradogikoki behar dugu fikzioa, azkenean gezurra, behar dugu ipuintxo bat, errealitatea ulertzeko, bai? Ze zuek pentsatu bestela, zuen egunerokoan zerekin emozionatzen zarete gehiago. Novela bat irakurtzen badakizuena fikzioa dela, baina gertatzen dira hor kristorenak, ume bat hiltzen da, bere funeralean gaude, bai? Edo, esaten zaigula, ez dakit non bomba bat erori da, Gazan bomba bat erori da, eta 5 ume hil dira, ez? Bagian, negar gehiago egingo dugu novela hori irakurriz, funeral hori kontatzen zaigunean, fikziozkoa den, guk badakigu, baina sartuta gaude fikzio horretan, negar gehiago egingo dugu fikzio horrekin, eta ez, errealitatea dela dakigun zera horrekin, bai? Kontatzeko moduagatik da. Ze azken buruan berdin zaigu egia den edo ez. Kontatzeko modua da iristen zaiguna edo ez, bai? Eta askotan errealitateko gauzek behar dute fikzioaren filtroa, behar dute arketipoaren erabilera, behar dute dimentsio metaforiko bat, benetan gugana iristeko. Eta hau da paradoja bat, niri oso ederra iruditzen zaidana, eta magikoa, baina intelektual hauentzako, lehen aipatu ditu da noientzako, sakrilegioa zena, ia, ezta? Osea, zer, kontatu behar duzu historio bat, jarri behar duzu hemen aktore bat, eta esan behar duzu Heydrich zela, eta Meryl Streep kontratatu behar duzu juduarena egiteko, bai? Eta ezin zara emozionatu bestearekin, errealitatearekin, hala da, ez? Eta eskerrak fikzioa daukagula gauza hauek ulertzeko. Bestela agian ez genuke inoiz ulertuko, ez? A ber, nola bueltatzen ari zen orain? Hola.
Bueno, beraz, Holocaust izeneko telesaio honek hainbesteko arrakasta daukan, ja nolabait iturria zabaltzen dela, ez? Hemen Hollywoodi buruz ari naiz. Ja hasten dira, hori, holokaustoaren gaia, sartzen da bete-betean mainstreamaren, edo mainstream korronte horretan, ezta? Eta hurrengo urteetan, badaude pelikula batzuk oraindik ere asko gogoratzen direnak, adibidez, Sophie's Choice, la decisión de Sophie, berez novela batean oinarrituta dagoena, Hollywooden hainbestetan gertatzen den bezala, ez? Baina ja fikzioaren pikoa nolabait, eta ja estandarra markatzen duen pelikula izango da Schindlerren zerrenda. Bai? Hori denok ikusiko zenuten pelikula hau, ezta? Spielbergen pelikularik prestigiotsuena dela esango nuke. 93. urtekoa, baina baita ere novela batean oinarrituta. Hamarkada bat lehenago idatzitako zera novela batean oinarrituta, bai? Esan dut Spielbergen pelikulari prestigiotsuena edo dela, bai? Gaur egun hala konsideratzen da, baina atera zuenean polemika kristorena izan zen. Nik hau nuen gogoratzen dut pelikula atera zenean, joan nintzen zinemarata dena, baina nuen gogoratzen edo enintzen konsiente izan zer nolako polemika sortu zen pelikula honekin, bai? Eta zein zen arrazoia, fikzioa egiten ari zela. Hori besterik etzen, alegia manipulatzen ari zela, bai? Baina fikzioa berez hori da, ez? Eta Spielbergi atera zitzaion etsai porrokatu bat, bere pelikularen kontra kristorenak esan zituenak, eta hori da Claude Lanzmann zinegile frantziarra, bai? Zeberak Hollywoodek fikzioaren bidea hartu zuen bezala, berak kontrako bidea jorratu nahi izan zuen, ez? Eta egon zen 11 urtez, 11, benetan 11, literalki 11, bere dokumental famatu hau errodatzen, Shoah, ezta? Hain famatua, ezen Shoah hitza ere popularizatu zuen, bai? Miniseriak holokausto hitza popularizatu zuen bezala, Shoahak oraindik ere Frantzian nik uste gehiago erabiltzen dela Shoah eta ez hainbeste holokaustoa, bai? Eta zein da Lanzmannen apostua Hollywood bete-betean fikzioan sartzen ari den bitartean, eta Meryl Streep hor daukagun bitartean hainbat pelikula egiten gaiaren inguruan, bera berriro ere itzultzen da hasiera puntura, eta hasiera puntura da testimonioa, bai? Testimonio hutsak. Joaten da gauza gertatutako tokietara, baina gaur egun dauden bezala. Ez du erabiltzen ez artxibozko irudireik, ez ezer. Da, gaur egun nola dauden paisaia horiek, Poloniako paisaia horiek, eta zer kontatzen dioten handik bizirik atera zirenak, ez dira bakarrik superbibienteak pelikula honetan, tipo desberdinak agertzen dira, batzu dira inguruan bizi ziren poloniarrenak, batzuek nazientzako lan egiten zutenak edo elkartrukeak egiten zituztenak, bai? Baita ere laguntzen, kanpoen barruan laguntzen zuten juduen testimonioak daude, eta bar. Orduan, nahi nuen ikusi justo pizkatxo bat, ikus dezagun, baina, klaro, nahi nuen ere jarri, hori, postuta ez du zaidala. Ez, hori da. Nahi nuen konparatu pizkatxo bat, Spielbergen pelikula, eta Shoaharen zati bat ikus dezagun ze bi apostu desberdin eta erradikalki kontrajarriak dira. Hau da trailerra, besterik gabe ikusiko dugu Schindlerren zerrendaren trailerra. Hoy es un día histórico. El día de hoy será recordado. En años venideros, los jóvenes preguntarán con asombro acerca de este día. El día de hoy hará historia y vosotros seréis parte de ella. Hace 600 años, cuando en todas partes les culpaban de la peste negra, Casimiro el Grande, así le llamaban, invitó a los judíos a venir a Cracovia. Vinieron, trajeron sus pertenencias a la ciudad, se instalaron en ella, se afianzaron y prosperaron.
negocios, la ciencia, la educación, las artes. Llegaron sin nada. Sin nada. Y florecieron. Durante 6 siglos ha habido una Cracovia judía. Pensadlo bien. Esta noche, esos 6 siglos serán solo un rumor. Nunca ocurrieron. Bueno, horrekin nahikoa da. Eta orain jarriko dizuet soaren zatitxo bat. Azkenean istorio bera kontatzen ari da. Einmal sprachen sie von Malchemoes, also von den Todesengeln. Die beiden Sachen konfrontierten sich diese Wörter. Plötzlich kam eine Stille zwischen den Menschen auf den Hof des Krematoriums. Diese viele Augen guckten auf dem flachen Dach des Krematoriums. Und wer stand da? Aumeier, der SS, der Chef der politischen Abteilung Grabener, Untersturmführer Hössler. Und da sprach zu der Menge Aumeier: Ihr seid hergekommen, um zu arbeiten für unsere Soldaten auf dem Front kämpfen. Und wer arbeiten kann, dem wird es gut gehen. Plötzlich hat man gesehen, dass die Menschen in den Menschen wieder ein bisschen Hoffnung gekommen ist. Das könnte man also ganz andeutlich spüren. Den Henker ist es wahrscheinlich gelungen, der erste Schritt. Oh, da sah es, dass es so geht. Da fing an wieder Grabener zu denen Menschen sprechen. Wir brauchen Maurer, wir brauchen Elektriker, wir brauchen alle Facharbeiter. Und da nahm sich das Wort wieder der Hössler und guckt so in der Menge und seht so einen kleinen Mann. Noch heute sehe ich in meine Augen. Was sind Sie vom Beruf? Der Mann sagt: Herr Offizier, ich bin ein Schneider. Sie sind ein Schneider. Was für ein Schneider sind Sie? Ich bin ein Herrn. Nein, ich bin Herrn, sowohl auch ein Frauenschneider. Wunderbar. Solche Menschenfrauen brauchen wir in unseren Ateliers. Weiter guckte er, wandte sich auf eine Frau. Er sprach sie an: Was sind Sie vom Beruf? Krankenschwester, sagt diese Frau. Oh, wo, das brauchen wir, Krankenschwester, für unsere Krankenhäuser, für unsere Soldaten. Wir brauchen alle. Nur ihr müsst euch jetzt ausziehen, weil ihr müsst desinfiziert sein. Wir müssen für eure Gesundheit sorgen. Wie ich sie gesehen habe, sie schienen mir beruhigt zu sein. Sie waren glücklich, dass man ihnen zugesagt hat. Und sie fingen sich an auszuziehen. Auch wenn sie gezweifelt haben. Wenn man leben will, muss man hoffen. Auf dem Hof waren die Kleider geblieben. Überall, so zerstreut. Aumeier erschien glänzend zufrieden über den, wie er das gemacht hat. Und er hat sich gewandt auf einige SS-Führer und hat denen gesagt: Seht ihr, so muss man es machen. Durch diese Maßnahmen hat man entwickelt eine weitere Sprung. Jetzt könnte man diese Kleider nämlich benutzen. Bueno, pasartetxo honetan kontatzen zaiguna askotan ikusi dugu fikzioan, ez? Da nola sarrarazten diren juduak gas kameretan, bai?
Baina hemen Lanzmannek egiten duen apostua oso desberdina da. Eta konparatzen badugu Spielbergen trailerrarekin, ez dauka zerikusirik, ez? Testimonio hutsarekin kontatzen da. Eta paisaia hutsak. Hor, han gertatu zen hori, baina orain dela 40 urte. Bai? Eta gaur egunekoa erakusten ari naiz. Beraz, zer geratzen zaizu zuri ikusentzule moduan, geratzen zaizu testimonio hori, eta zuk zeuk imaginatzea, ez? Hau da, Lanzmannen asmoa hori omen zen. Imaginazioa ez hiltzea. Nola hiltzen da imaginazioa? Bueno, ja, errepresentazio esplizito batekin, zirudi inapelable batekin. Jartzen badizute jende multzo bat, beraien pijama marradunarekin, edo biluzik sartzen eta aniltzen, hori da. Zure imaginazioak ez dauka biderik beste nonbaitera jotzeko. Hori da, eta punto, ez? Lanzmannen apostua beste bat izan zen. Testimonio hutsak, eta norberak imaginatu dezala. Bai? Orduan, Spielbergen kontra oso bortitz mintzatu zen, melodrama kitsch bat zela esan zuen, Schindlerren zerrenda, fikzioaren bitartez trivializatzen zuela gaia, gainera aktoreak ere gaizki zeudela, porque zuten ematen esparru batean hainbat denbora pasatutakoak, ez? Oso guapoak eta ondo zeuden. Gainera kritikatu zion ere aleman baten, Schindler azkenean aleman bat zen, Polonian bizi zena, hor Krakowian fabrika bat zeukana, eta bera da heroia pelikula horretan gogoratzen baduzue, baina aleman bat da azken finean, ez da biktimaren ikuspuntutik kontatzen historia, ez? Eta, gero nazien uniforme eleganteena ere aipatu zuen. Norbaitek interesa badu eta irakurri nahi badu artikulu osoa hemen dago linka, Schindler's List is an impossible story, hor dago, esan zituenak ikusi nahi badituzue. Bai? Spielbergek nahiko ondo hartu zituen kritika hauek ematen du, erantzun egin zuen fundazio bat sortzen, SOA Foundation deitu zuena, justo pelikularen diru apurra, diru asko egin zuen pelikula horrekin, noski, baina diru hori aprobetxatuta, parte bat, superbibienten testimonioak biltzeko, ez? Eta, munduan dagoen repositorio handiena testimonioekin Spielbergen fundazio honetan egin da. Beraz nolabait Spielbergek ere jarraitu nahi izan zuen Lanzmannen bidea, testimonioari pisua eman, baina egia da Spielbergen pelikula honek ja zabaldu zituela ateak eta edozein motatako pelikulak egiten hasi zirela holokaustoaren gaiarekin. Alegia, zinemaren historiak edo mainstreamak jarraitu zuela Spielbergen bidea eta ez Lanzmannen bidea, ezta? Baina, normala ere bada, eta zine komertzialak bere arauak ditu noski, eta 9 ordutako dokumental bat testimonioekin bakarrik, ezin du arrakastandirik izan merkatu mailan, ezta? Beraz hori normala da. Baina, fikzioarekin batera, tabu hori botatzearekin batera, beste tabu batzuk ere erortzen hasi ziren. Eta erori zen urrengo tabua, hau da, gerora Spielbergen pelikula eta gero etorri ziren beste hainbeste pelikula famatu, ez, holokaustoaren gaiarekin, gehienak oso ezagunak dira, batzuk Hollywoodekoak, beste batzuk europarrak, baina Hollywooden oskarizatuak, bai? Adibidez, El Libro Negro, Landak irabazi zuen Oskarra, edo pelikula hungariarra, El Hijo de Saúl, Oskarra irabazi zuen ere, beraz nolabait mainstreamaren zigilua daukate denek. Urrengo tabua orduan, ikusten ari naiz, gehiagin luzatzen ari naizela, beraz, azkarrago hitz egingo dut orain. Urrengo tabua izango da umorearena, bai? Umorea erabili daiteke holokaustoaren gaia kontatzeko. Eta hemen badaude bi aurrekari oso argi, zinearen historian oso importanteak diren bi pelikula, eta hori da Chaplinen Diktadore handia pelikula, ezta? Pelikula zoragarri hori, Chaplinek hitz egiten duen lehenengo pelikula da, bai? Ja badira 10 urte zineak soinua daukala, baina Chaplinek eusten dio zine mutuari, 10 urtez, eta oraindik arrakastarekin Chaplin delako, bai? Baina ja 40. urtean esaten du, egingo dut nire lehenengo Tolkia, ez? Esaten zitzaien, nire lehenengo pelikula hitz egin da, eta izango da Hitlerren parodia bat egiteko, bai? Eta orduan, pelikula zoragarria da, ikusita izango duzu eta ez baduzue ikusi, eta oso umoretsua da, baina kontatzen zaigu ere, zer den
zer diren bi diktadura horiek, ez, agertzen da Hitler izan daiteken bat, eta Mussolini izan daiteken beste bat, hori ikusten direnak, bai? Zer gertatzen da, pelikula hau eginda dagoela 40. urtean, bai? Oraindik ere irtenbide finala deitzen den hori gertatu ez denean, bai? Hombre, urteak dira juduak jasarriak direla, eta urteak dira esparruak existitzen direla, baina oraindik ez da erabaki judu guztiekin amaitzea, hori 42. urtean gertatuko da, ezta? Eta orduan Chaplinek bere memorietan esaten du, jakin izan banu, benetan zer zen Hitler eta zer zen nazismoa, enuke gai hau horrela jorratuko, humorearekin, bai? Eta bestea da, Ernst Lubitschen To Be or Not To Be, pelikula komedia zoragarri bada, Hitler, antzerki talde batek protagonizatua, eta hor aktoretako bat Hitlerrez mozorratzen da, eta horrelako satira bat ere badago, noski, bere ingurukoa, Hitlerren ingurukoa, baina berriro ere hau dana holokaustoa gertatu aurretiko pelikulak dira, bai? Eta horrek nolabait debateetik kanpo uzten ditu. Humorea egin daiteke, orduan ez genekien ez, bai. Eta gainera bi komedia zoragarri dira, eta zinaren historian oso prestigiotsuak, eta bai. Baina benetan mainstreamaren baitan humorea erabili zuen lehenengo pelikula, hau eta gero, aurrekari hauek eta gero, izango da La Vita Bella, bai? Gogoratuko duzuena, Roberto Benignirena. Komediaren hildotik edo komediaren bidetik aukeratu zuen judu italiar honen historia kontatzea, ez? Eta bere semearena. Gogoratuko duzue, bera judua da, eskonduta dago judua ez den neska batekin, seme bat daukate, eta halako batean, esparru batera eramaten dute, eta bere familia berarekin doan, nolabait emazteak esaten duelako, ni ere eraman nazazu, ez? Eta orduan, protagonista geratzen da umearekin, eta umea babesteko edo kontatzen dio ipuin bat, eta esaten dio hau dela jolas bat, eta egin behar duzuna da eskutatuz, gizon gaiztoek ikusten bazaituzte puntuak galduko dituzu, eta irabazten badugu joko hau, azkenean tanke bat irabaziko du. Gogoratzen duzu, ez? Pelikula hau oso arrakastatsua izan zen bere garaian, Oskarra ere jaso zuen noski, bai? Eta nolabait hain ondo dago pelikula egindan ikuste eta hain sentsibilitate handiarekin, tabu hori ere erortarazi zuela, ez? Eta Schindlerren kontrako hainbat gauza esan zutenek, pelikula honen kontra ez zuten hainbeste esan. Kontrakoa, alde agertu ziren, ez? Eta Roberto Benignik, askotan defendatu behar izan zuen bere burua, baina oso ondo azaldu zuen, ezta? Esan zuen, hau ez da komedia bat, hau da pertsonai komiko baten istorioa holokaustoan. Bai? Baina ez digu aurrezten mingostasuna. Bera azken fina, spoilerra egingo dut barkatu, baina pentsatzen dute ikusita izango zuela, bera azkenean hil egiten da. Bai? Hil egiten dute. Hil egiten dute kameratik kanpo. Zedena umearen ikuspuntutik kontatuta dago, baina, eta hor, azken gif horretan, hori da bere azken momentua, eramaten dute hor pareta baten atzekaldera, eta han entzuten da bakarrik tututututu, eta gero nazia bakarrik ateratzen da. Bai? Beraz, etzaigu aurrezten hil egiten dutela, etzaigu aurrezten parte garratz hori, baina bai erakusten zaigu modu amable batean, ze umearen ikuspuntutik kontatuta dago. Bai? Beraz, formaren kontua da, baina ez edukia kendu digutela, ez gertakariak otzandu dituztela, ez gertakaria hor dago, bera judua delako hil dute. Bai? Bera eta beste hainbat pertsona bere inguruan. Baina formaldetik, beste aukera bada kontatzea modu lateralago batean agian, ez? Ume batek ikusiko lukeen bezala edo ikusiko lukeen bezala. Eta hau lotzen dut urrengo tabuarekin, ez? Eta da infantilizazioaren gaia. Hau kontatu holokaustoaren historia ume batentzako historio bezala, bai? Eta hor badago liburu oso bestseller bat, da hori, Pijama marradunaz jantzitako mutikoa, ez? 2006koa, eta handik gutxira egin zen pelikula ere, bai? Eta liburu hau bai izan zela oso kritikatua, ez baitu egiten La Vita Bellak egiten duena. Hemen bai aurrezten direla hainbat gauza, bai? Edo kontatzen diren gauzak ezin ziren horrela gertatu, bai? Ez dakit ezagutzen duzuen historia, baina hau da ume judu bat Auschwitzen dagoena, marradun pijama daramana, eta nazi baten semea.
nazia dago hor lanean, eta bere familiarekin, han bizi ziren bakizue, erakusketa ikusi baduzue oso ondo erakusten da hori, ez? Nola bizi ziren naziak inguruan, nola bizimodu normala egiten, asteburu pasa, bere haien bazkariak eta bere haien festak. Bueno, bi umeak, bata judua, bestea naziaren semea, topo egiten dute esiaren albo bakoitzera, ez? Eta hori hasten da lehenengo gezurra edo gezurra asko. Ze umeak adibidez Auschwitzen ez zuten bizirauten, bai? Iritsita berehala gaseatzen zituzten, eta hori labita belan ikusten da. Horregatik aitak esaten dio umeari eskutatu behar dela, bai? Hemen ez dakigu zergatik, baina bera bizirik dago, eta ez bakarrik biziri, baizik eta libre dabilela kanpotik, eta eser daiteke hor lagunarekin hizketan aritzera egun guztietan, ez? Orduan, bueno, egia da amaieran ere biak hiltzen direla, hori ez zaigu aurrezten, baina ezinezkoa den egoera bat planteatzen da, Auschwitzen ezin zen horrelakorik gertatu, ez? Eta hona ekarri dut beste liburu bat, eta hau ekarri dut bakarrik nire apetagatik, porque hau da nire haurtzaroan agian gehien gustatu zitzaidan liburua, eta gainera gai honekiko interesa ere piztu zidan, gaur eguneraino irauten didana, ez? Eta da nik gazteleraz irakurri nuen, cuando Hitler robó el conejo rosa, Judith Kerrek idatzitakoa, bere memorietan oinarrituta. Hau ere umentzako istorio bada, baina, esan bezala, ez zaigu aurrezten garraztasuna, bai? Hemen kontatzen da, Berlinen bizi dira, eta nola hasten diren, beren lagun, senide, juduek arazoak izaten, bai? Eta nola haiek ihes egin behar duten. Ez zaigu dena kontatzen, umearen ikuspuntua delako, umeak bakarrik kontatzen du, berak dakiena, beraren gana iristen dena. Baina ez dago gezurrik, pijama marradunez jantzitako kasuan bezala, ez? Ez dago gezurrik, badago garraztasuna, badago gauza lazgarririk, ez dago dena, baina dagoena egiazkoa da. Beraz, nik uste dut infantilizazioa edo umearen ikuspuntua erabiltzea edo umeentzako historiak egitea zilegi dela, noski, agian zilegi ez dena, edo, nire hain ondo iruditzen ez aidana da gezurrekin aritzea, ez? Umeek dena soportatu dezakete, eta umeek eskertzen dute bizitzaren alde iluna ere beraien gara iristea. Nik eskertu nuen bezala liburu hau irakurri nuenean, ez? Jakitea, ostras, zen nolako haurtzaroa, ze zaila, ze injustoa umeek hartu dezakete, bai? Ez edozein modutan noski, ez gorearekin, baina badaude moduak umeengan iristeko, eta, gezurra ez du zertan izan behar modu horietako bat, bai? Beraz, hau beste tabu bat superatu dena. Eta azken tabua, eta honekin ja amaituko dut, izango da erotismoa erabiltzea holokaustoa errepresentatzeko, bai? Hau da agian noski, arantza txuena edo, baina egin izan dena, bai? Alde batetik egiten da Europako zinema prestigiotsuenean, autore zineman, ez? Eta hor badago Pasoliniren Salo, ez? Zeinetan kontatzen dan horrelako historio sadomasokista bat, Salo da, Italiako iparraldean nazien baitan geratu zen estatu titere hori, ez? Eta hor hartzen dira sekuestratu egiten dituzte hainbat gazte, beraiekin denetariko torturak, bortxaketak eta humilazio sexualak pairatu ditzaten, ezta? Eta beste pelikula importante bat gai honi dagokionez izango da The Night Porter, El portiere di notte, portero de noche, bai? Hor ere sadomasokismoaren gaia hartzen da, gerra amaitu eta urte batzutara bat egiten dutelako hotel batean, nazi batek, orain porteroa dena hotel batean, Bienan, eta biktima bat, bai? Kanpoetako biktima bat. Beraien artean, egonda, dominazio sexualeko harreman bat, baina bihurtu dena sadomasokista nolabait emakumeak ere zer sentitzen duelako, bai? Orduan biktima berdugo rol horiek etengabeari dira aldatzen, gehiago orain aldian, ze orain naziaren bila dabiltza, nazi ehiztariak, ezta? Eta beraz, bera ere bihurtu da orain biktima, eta turbulentzia sexual horien barnean, biktima berdugaren arteko nahasketa, bai? Beraz, oso aldenduta,
aurretiko fikzioa edo gerora ere etorriko zen fikzio horretatik, zeinetan juduak beti diren biktimak, naziak beti diren berduak, hemen sexuaren bitartez dena nahasiago geratzen da. Neukan klip bat honen inguruan, baina gehiegi luzatzen ari naiz, eta nahiago dut kontatu, hau ere joera hau, erotizazioarena, holokaustoa eta erotizazioa, are urrunagora heldu dela ere, batez ere 70ko hamarkadan, eta batez ere Italian, ezta? Eta sortu egin zela genero bat propio, pelikula erotikoak holokaustoaren edo kontzentrazio esparruen baitan, ez? Eta hau da ja genero bat berez, Nazi exploitation izenekoa. Pelikula hauek guztiak existitzen dira. Pelikula hauek guztiak filminen daude, ikusi nahi badituzue, kuriosidadez. Eta berriro ere, sadomasokismo tropo horretaz edaten dute, bai? Hor gehienetan dago nazi emakume bat, esparroak zaintzen, eta egiten duena biktimekin, sexualki erabili, beraiekin esperimentuak egiteko, edo besterik gabe humilatzeko, dominatzeko, eta bar, ez? Orduan hau da gauza bat ematen dena momentu historiko konkretu batean, 70ko hamarkadan, Italian, Europa barnean izango da zentsura gutxien pairatzen ari den herrialdea momentu horretan, beraz askatasun hori badago. Baita ere hasiera VHS-en edo bideoen hasiera da, pelikula hauek ez dira zinema aretoetan modu komertzialean estreinatzen, baina bai daukatela zirkulazio handia bideoen bitartez, ez? Eta azkenean, exploitation deitzen diren genero hauek guztiek gauza bera egiten dute, morbo batetik edan, bai? Baina morbo hori existitzen delako gizartean, bai? Eta gai honen inguruan morboa baldin badago, edo hainbat taburen menpe egon badago, normala da balbula bat, eskape balbula bat egotea ere, eta horrelako produktuak ateratzea, ez? Nolabait gizartean dagoen morbo hori esplotatuko duena, edo egarri horri edaten emango diona, ezta? Baina hau harrigarria baldin bazaizue, ez dakit, igual ez zaizue harrigarria, niri pixka bat bai. Hau harrigarriagoa da Israelen gertatutako fenomeno bat, hau literaturaren esparruan gertatzen da, eta dira novelatxo hauek kioskoetan saltzen ziren novelatxo merke hoiek gai honekin ere bai? Holokaustoaren erotizazioa. Honek ere izen badauka, estalak deitzen zaio generoari, eta esan bezala Israeleko fenomeno bada. Israelen 70ko hamarkadan, berriro ere Eichmannen epaiketa horren inguruan, nolabait piztu egiten du berriro gaiaren inguruko interesa, hemen ja pentsatu behar dugu beste generazio bat sortu dela, 70ko hamarkadan, ja ez da bakarrik bizira ondutenak, baizik eta hauen seme-alabak, eta nola hainbesteko isiltasuna egon den gaiaren inguruan, nola hainbesteko tabua eraiki den holokaustoaren gaiaren inguruan, iristen da generazio berri bat, gaztetxoak, 15 urtekoak, imaginatu, ez? Nahi dutenak jakin, zer izan den, edo dauzkatenak, kuriositate handia daukatenak gaiaren inguruan, eta kuriositate handia ere sexuaren inguruan, bai? Eta bi gauza horiek, zer izan zen holokaustoa, zer pairatu zuten nire gurasoek, gehi trama sexualak, zeinetan naziek bortxatu egiten dituzten juduak eta bar, juduak ez ziren, hasiera batean behintzat ez ziren, horrelako produktuak sorrarazten dituzte, bai? Gainera, novela hauek kuriosoa da, pseudonimoekin idazten ziren, noski, ez izenez idazten ziren, eta beti imitatzen itzulpen bat, ez? Hau estatu batuetatik etorri izan balitz bezala. Hau idatzi du John Hendricksek, bai? Eta etzen egia, John Hendricks ezen existitzen, bai? Israelen idatzitakoak ziren, gero jakintzen nortzuk ziren, gutxi batzuek idatzi zituzten, 60 bat novela urte gutxietan. Ze gero berehala debekatu zen, eta bakarrik geratu da merkatu klandestinoan esku pasatu diren novelen gisara, bai? Baina, nik uste dut ulertu behar dela, tabu horren ifrentzu bezala, ez? Tabua dagoen toki guztietan egongo da tabu hori subertitzeko, edo tabuaren azpian zer dagoen jakiteko
irrika hori, ez? Eta beste muturrera joateko. Hau ezin dela, honetaz ezin dela hitz egin, hau sakratua dela, goazen buelta ematera, eta beste muturrera eramatera kontatzen nazi hauen sexu balentriak, ezta? Bueno, beraz, tabuaren kontrako alegato batekin amaitu nahiko nuke, hori zen nire asmoa. Eta topatu dut honen arira, El hijo de Saúl pelikula horren zuzendaria izan zen Laszlo Nemesek esandako gauza bat, uste dut nahiko ondo laburbiltzen duena, kontatu nahi izan dudana, edo errepresentazioaren inguruan izan dezakedan nik pertsonalki iritzia. Eta hori da, erakusten duzun edozen irudik, berak esaten du, erakusten duzun edozen irudik, errealitatea gutxiesten du, bai? Errealitatea ezin delako berez errepresentatu, beti gutxietxi egin beharko da, errepresentazio prozesu horretan beti galduko da zerbait, ezta? Baina ezer ez erakustea, ignorantzia modu bat da, eta errudun bihurtzen zaitu. Beraz, bai, onar dezagun fikzioaren bitartez, errepresentazioaren bitartez, zerbait galtzen dela, baina ez badugu errepresentatzen ondorioak okerragoak dira. Ignorantzia da, isiltasuna, tabua, zerbaiti bizkarra emanda bizitzea, negazioa, bai? Eta horrek ez du ezer onik ekartzen epe luzean. Beraz, hori izango litzateke nire azken hausnarketa, eta zuei ematen dizuet hitza, zeo zer komentatu edo galdetu edo egin nahi baduzue. Eskerrik asko, Katixan, ikustu dut oso ibilbidea aberatsa izan dela. Benetan ikeragarri ondo dokumentatutakoa, denok ezagutzen ditugun fikzioko materialak dira, baina egia esan ordenatuak eta haien gaineko gogo eta bide oso aberatzak irikitzen dituztenak, ez? Pentsatzen dute okurrituko zaizkizuela horrelako gogoetak edo galderak egin diguten aurkezpenaren aurrean? Aurrean. Jarriko dizugu mikrofonoa, barkatu. Ez galdetu nahi nizun ikusi ditugun, erakutsi dizkiguzun azken adibideak, bueno, guen dela 20 bat urtekoak edo izan daitezke, eta geroztik asko ugaritu da, bai literaturan eta bai zinemagintzan eta telebistan eta errepresentazioak. Zenbateraino da, ari da gertatzen gaiaren banalizazio bat, edo normala da, edo klixez elikatutako gaia bihurtzen ari den, edo oraindik emankorra ote den artistikoki, edo nola ikusten duzu? Azken aldia, esan nahi dut. Bueno, bai, lehen ere esan dut, banalizazioa iaia ezin dela saiestu fikzioa egiten denean, aktoreak aukeratzen dituzunean, imaginari horretatik edaten duzunean, ez? Klitxea nolabait elikatzen ari zara, bai? Baina bai, nik uste dut beti kontatu daitezkela istorioak modu desberdinean, beti berritu daiteke kontua, eta gauza trivial eta guztiz mainstreama egiten den bezala egin daiteke beste zerbait. Ez dut uste gaia agortuta dagoenik, baina ez dut uste gaiak inoiz agortzen direnik, ez? Beti egongo dira modu berriak, pertsona berriak datozelako, gauzei beste buelta bat ematera, beste interpretazio bat ematera. Beraz, gauza biak dira posible. Eta egiten antzun dudan. Pentsatzen duten bitartean, Katixan, niri burura etorri zait eta gehiago da zeure idazle zenera apelazioa, ez da? Nik gaztetan ere Ana Frank eta gerora Irene Nemirovsky eta emakume batzuk bada beste bat Solomon irakurri ditut eta aipatu dezu hasieran isiltasuna izan zela, baina ez beti. Eta orain ari nintzen pentsatzen egon direla emakume batzuk kontatzeko biziala kontatzeko beharra izan zutenak eta gerora esan dutenak literaturak erotzetik salbatu zituela. Ez bakarrik testimoniala, baita ere ura ez dakit onartzea den hitza, baina ura bizitzeko modu bakarra idaztea izan zela, ez? Bai. Idazle bezala horrek zer esaten dizu?
bueno, ulertzen dudala, bai. Askotan horretara, nien naiz inoiz horrelako gertaera batetik hurbil egon, zorionez, ezta? Baina egia da, askotan, bizitzako gauza zaienetan gaudenean, badugula zeri heldu, ez? Eta hori da, bueno, hau, kontatuko dut. Ze kontatzea da, forma emateko modu bat, eta ulertzeko modu bat, ez? Nolabait kontatzen duzunean, zure fikzio propioa sortzen duzunean, edo zentzua ematen diozu, ez? Zentzua ematea da, uste dute, hor gakoa, ez? Hau aberrazio bada, hau terriblea da, baina egiten badut, bueno, hau Wanda Jakubowskak esaten zuen, Auschwitzen zegoela, ari zela pentsatzen nola egingo zuen pelikula, horren ingurukoa, ez? Da modu bat esateko, bueno, hau terriblea da, baina gero forma emango diot, zentzua emango diot, eta nolabait onartu egingo dut. Bai, fikzioa bada errealitatea onartzeko, zentzua emateko, errealitatea zentzua emateko modua, lehen esan duan bezala. Ez dakit badaukazuen beste harimuturrik, seguru baietze, baina ez dira usartzen. Orain maskara jarrita gaudela, aitzakiarekin. Aprobetxa dezagun, datorren larun batetik aurrea ja. Bai, bueno, barruan. Kaixo Katija. Kaixo Maia. Ez dakit, mi esker. Ez dakit jakingo dezun, baina igual egin diezun referentzia, bueno, zinema referentzia gehienak, igual beste polo bat izango litzateke ez dakit, bueno, Rusia edo Sovietar Batasuna, eta ez dakit hortikan zerbait edo representazio desberdinak dauden, edo ez norabide berdinean, edo pixka kuriositateagatik, baina... Bai, badaude, baina gehiago zentratu naiz Hollywooden, Hollywood azkenean markatzen duelako guztion imaginarioa, mendebaldekoa bintzat, ez? Orduan horretan zentratu naiz. Baina bai, Sovietar Batasunean egon ziren, eta oso goiz ere bai, pelikula honen inguruan, baita juduen kontrako zeren inguruan, baina bueno, baina ez hainbeste ere, Barkau beti izan da gai zarantzatxua. Baina bueno, bai, zentratu nahi izan dut Hollywooden, gugan daukan eraginagatik. Beste bat. Egin broma da, venga. Ez dakit, galdera komplikatu bali bada ez erantzun takitxo. Zuk uste duzu gaur egun funtzionatzen duela neurri batean nola esan duko shoaren literaturak edo zinemak edo ez dakit zer Israelgo estatuaren nolabaiteko bindikazio, justifikazio edo alibi edo zuriketa gisa? Bueno, zezaia hori, eta non sartuko naiz hori erantzunez. Innegablea da juduek daukaten poterea, zentzu batean, beren agenda markatzeko, ez? Eta Hollywooden ere bai, ez? Hollywood sortu zutenak juduak ziren, bai? Baina, bueno, horrek ez du esan nahi Israelen aldekoak direnik ere. Orduan, ikusi dudanagatik eta pixkat irakurri dudanagatik, Israelen ez dira oso ondo hartuak izan errepresentazioa guztiak, bai? Eta haiek nahi dute, batzuek, edo integristenek agian, igual nahi dute mantendu hori, sakrilegio bat izango balitz bezala, ez? Orduan ez dut uste harreman zuzena dagoenik, Israelek potera dauka Hollywood manipulatzeko eta Hollywood gu manipulatzeko, ez da hain zuzena kontua. Kultur judutarrak bai, agian, ez? Eta juduen pisu kualitatiboa, estatu batuetako kulturan eta bai, baina ez nuke eramango sionismoaren esparrura, hain modu zuzenean. Ez dakit, bueno, naiz honetan espertoa, ez dakit zuk zer uste duzun. Ja, horrela serio jarritan nik badaukat beste bat, ez dakit maila horretakoa den, baina Bigarren Mundu Gerra eta gero sortzen dira intelektualak, ez da?
orain dekadentzian dagoen espezie hori. Orduan nik egingo nizuke galdera bat ofizioari buruz berriz, Katixa. Intelektualak izan ziren, hain zuzen ere, horrelako egoerak salatzen zituzten idazleak eta ematen du gaur egun ez dakit beharrik ez dagoen edo tertuliak ordezkatu dituen intelektualak eta dena ondo dagoen, baina egia da, estirpe hori desagertu egin dela, ez? Intelektualarena. Intelektual komprometituarena, ez? Idazle komprometituarena. Eta, zergatik diagnostiko bate ez dizut eskatuko, baina pentsa zeure zenetik, intelektualaren irudi horrekin zer gertatu zaigu? Orokorrean autoridadearekin ja ez dugula harreman berdina gaur egun, ez? Postmodernitatearen ezaugarrietako bat, autoridade irik ez dugula onartzen ainerraz, ez? Eta inoiz baino informazio gehiago daukagu, baina ja ez dugu onartzen norbaitek esatea hau da, ona, hau txarra, ez? Eta hor sortu da, terraplanismoa, adibidez, ez? Informazioan oinarrituta gainera, baina informazio kakahutsa dena, ez? Eta ja, orokorrean hori, ja ez daukagu hainbeste gida argirik, ez? Edo, faro bi, erlijioa, el correo, el diario vasco, hemen, bi edo 3 faro, eta hoiekin a muerte. Hori ja desagertzen ari den gauza bat, ez bada erabat desagertu, eta intelektuala ere hor kokatuko nuke, ez? El faro, hitz egingo du intelektualak, ea zer dioen, ez? Hori ere ez daukagu, ez? Eta idazlearen figura asko apaldu da. Ja ez da intelektual ja da historioak ematen dizkigun norbait, ez? Eta gian gero zinemara eramango dena bere historia, ez? Eta horrekin konformatzen gara. Ez dakit gure garaiko gauzak. Oso ondo. Zer egingo dugu, beste aukeratxo bat? Geratu zaizue zerbait esan gabe? Edo amaituko dugu, Patxi? Bai? Eskerrik asko. Benetan, txalo bero bat. Kuriosidadea geratu bazaizu, pelikula gehienak filminen daude, ez nago patrozinatuta filminenatik, baina gauza hauek topatzean ikenuen espero, esan da, eta hor daude. Jaun Andrio,